Saldutako notiziarekiko gura zergari adierazteko, bertan orrialde osoko notizia batean, manipulazio argi batean oinarrituta, akusazio larri bat basatu zuten. Falta fiskaltzat mozorrotuta jaietako programaren kudeaketa dago muinean. Dakizuenez, jaien antolaketan parte hartzen duten kultur talde batek gestionatu du aurten liburuzkaren osaketa. Berau eta jaiekintzak finantzatzeko, komertziante eta gizarte eragile desberdinei diru ekarpen bat eskatzen zaie. Kultur taldearen izaeragatik, ekarpen horrek ez du zertan beza eduki behar, baina komertziante ekala eskatuta luzatu ditzake faktura eta gero dagokion lekuan kontu eman. Beraz, funtzionamentu zuzena izan da. Lan egiteko eredu hau jai batzordean landuta eta aho batez onartuta dago, eta esan bezala ez dugu inongo faltarik egin. Legezkoa da dena. Edo zeini argipenak emoteko prest gaude jai batzordean. Beti bezala, deia egunkaria serioa balitz, ondo neurtuko luke notizietako egia. Baina argi dago hemen interes politikoek bultzatu dutela libelo hori kaleratzea. Esan bezala, gu prest gaude behar den lekuan gertatutakoa azaltzeko eta jendari erakusteko ez dela egon inongo iruzur fiskala. Orain dela 4 urte, Audientzia Nazionala izan zen Gernikako jaien kontrako erasoa abiatu zuen. Aurten, deia egunkaria da txanda hartu duena. Antza, Gernikako jai eredua ez dute gustuko ez deiak, ez Espainiako epaitegi arretza. Utz gaitzatela bakean, utz diezagutela herritarroi gure jai eredua lantzen. Hori da azken finean, deian azalutakoarekin erasotzen dena, ez bakarri zinegotzi baten lana. Herri honetako talde aktibo askoren lana eta Gernikarriaren izena.